beste lasaie batean izan zen, eta bai oso ondo gogoratzen dut, gela nahiko nasia neukalako. 12 urte zituzten, beraien irakasleak utzi behar izan zuen momentu batez, eta orduan gela ere gero nahiko nasia zen, eta orduan egia esango dut, gaizki pasatu nuen hasieran. Baina gero lankideekin eta ikasleekin azkenean konexio txiki bat lortzen duzu eta ondo, esperientzia polita izan zen. Saio bakoitzeko 3 orduko preparazioa edo egin nuen, dana minutajea dana prestatuta. Tartean zegoen guraso bilera bat, DBH3ko guraso bilera bat. Eta guraso bileraren erdi parean edo, ezaguna esan aita batek izan zela Aitor, se abrimos las ventanas. Dana pizerritan plai geunden, eta hori, dana ilusio handiz egin nahi nuen, gogo handiz, eta hori, altzan modu egin genuen, baina pozik. Nik uste, ni nengoela oso urduri, beldurtuta nola joko zen lehenengo saio hori, ea posible izango, ezakidea gai izango nintzen aurre egiteko, gondora bateko, niretzako hasieran saio horietako bakoitza edo hasierako klase eta egun horiek ziren arrakasta bat bezala bakoitza. Gogoratzea. Eta zorionez esan barra dut, evoluzio bat eman neure pertsonan eta klasea emateko moduan. Gogoratzen lehen urtean DBH bateko tutore izan nintzela, eta berai hitz egiteko moduan, nola txip aldaketa handia egin behar izan. Gogoratzen, gaztelania gaina ematen nien ere, eta bai. Si alguno entiende, no sé, algún vocablo, ¿qué es vocablo? Bueno, un término, ¿es un término? Denbora guztian hona. Baina, urte oso polita izan zen. Gogoratzen ditut, nervio askokin, aurra asko ziren, eta dena nobedadia. Nerviokin, ilusionaturik, eta aurrera egin genuen, eta ondo junda, ikusten danez, hemen jarraitzen dugu, osea, zerbait ondo egin genuen. Eskola bat ez da bere instalakuntzak, materialak, teknologia, ala metodologia. Eskola harremana da, pertsonen arteko elkargunea. Oraindik hurbilagotik ezagutu nahi bagaituzu, deitu gaitzazu, idatzi eta zatoz gu ezagutzera.